Zaldi hori gaiztoaren kontzertuan jartzeko ordua da. Gitarra jotzen abesti bat ikasi nahi dudanean. Denbora pizka bat besterik ez da behar. Ez da beharrezkoa urrutira bidaiatzea. Behin eta berriz jotzen dut. Egun osoan praktikatzen dut. Horrek lagundu dit notak ikasten. Nire abesti gaiztoa abesteko. Bustan txoriburua. Onena izaten lagunduko dizu, bustana. Arrakasta aurkitzen lagunduko dizu, ez da musikarako. Beti egin dezakezu, sokasaltoan edo futbolean aritzeko, ondo egingo duzu. Praktika apur bat hemen edoan, azkenean merezi izango du. Ikasi nahi duzuna hobetzea, gaizto honek gomendatzen du. Bustan txoriburua. Onena izaten lagunduko dizu, bustana. Arrakasta aurkitzen lagunduko dizu,